Zer dute amankomunean ekonomiak, ideologiak eta metaforek? Hain zuzen ere, horretaz dihardu pasaden abenduan aurkeztu nuen tesiak eta horri buruz idatzi dut Jakin aldizkariarentzat. Are zehatzago, 2011an Korrika eta Presaka onartu zuten Espainiako Konstituzioaren erreforma, 2012an bankuen erreskatea deiturikoa, eta hirugarrenik Europako arau fiskalak. Lehengo urtean, 2024an, Europar Batasunak onartu zituen Europar Batasunak. Hiru kasu horiek aztertu ditugu, eta hiru kasu horietan hegemonikoa bihurtu zen diskursoa aztertu dugu. Hain zuzen ere, ondorioztatzeko hiru kasuetan, diskurso ekonomikoak funtzio legitimatzaile, funtzio ideologikoa garrantzitsua bete zuela, hain zuzen ere, kapitalaren interesen aldeko neurriak ziren horiek legitimatzeko eta babesteko. Eta are gehiago, diskurso horri erreparatu diogunean, metafora andana topatu ditugu, eta konturatu gara metafora horiek funtzio eraginkorra, funtzio erabakiorra bete dutela, hain zuzen ere esaten genuen funtzio ideologiko horretan. Beraz, eta horregatik animatzen zaituztet ekonomia, ideologia eta metaforak uztartzen dituen artikulua irakurtzea.